Bueno, taia gurekin daukagu gure kolaboratzailea gaurkoa, Grego, Gregoria, Bea, Ongietorri, etorri zola izan aduzu. Ai, <laughs> Kaixo, bueno, mila esker, ba, ai, ba, ba, ze ondo ez, hemen zuekin, eh? Bai, eh? Ba, se <laughs> bueno, bueno placer batean, abestiak esagutzen ditu, pixkato, la, baina oso gustora, eh? Ben, ai, entzuten da, ze interesgarria, no? eh? Artista, <laughs> ba, iz. Bueno, bueno, bai, izen arena. A ver, bai, ni berez Beatriz Gregoria naiz, bale? Beatriz Gregoria. Tan osorik. Beatriz Gregoria. Hola, bai, berramona ni bakkaio baino zei egun lehenago iltzen, da, Gregoria zan. Maravilla. Lehen komentatu dugu oso O sea, kaldu zuela aukera hon bat bere izen artisteko izateko Beatriz Gregoria. Ah, tigre. Maña <laughs> bueno. Pagorres, Cheba, ocho Tigres. Bai, Bueno, vai. bueno, Orduan Beatriz Gregoria honekin nik esatu lotxa pasa, no lo pasa nunca. Gregoria, o sea,ekin diate hau, ah, ze luego eta gero dinak emate dizu beste e, perspektiba bat. Ezazu, ze ondo Beatriz Gregoria este borratuko. Oza, abizena Euskal Dundu bai, baina izenak endu ez. Eta ordu noain, bat arteka Beatriz, beste batzutan Gregoria, beste batzutan Bea. Eta abizena nola, ah, eguiza baltzen eukan. Eguiza baltzen Claro. Eta olio gui eki egui, eh. no? Eta ordu noain, eta ordu eta ordu noain, eta pues, hemen noain, Ondo, ondo ditu zaitu. Kaixo, nire iruditzen zait, marabila bat izena. Vale. Bueno, ba, eta gero promesa berriak eta nola dangaia, nik esan home, ba, promesa berrien normal, podcast bat ez nahiz nio gongo, promesa berria bezala. <risa> eh? <risa> eh? Porque, kau, claro, promesa berria, ala ere, promesa berria ez da psikat oximoron bat. Bai. <risa> bai, ez da. <laughs> izango da. Bastante. Oztak <laughs> ito oximoron da, itza, bai, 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 hola, dai, ondo. Bai, orduan, eh, kau, porque promesa berria izango da, ez? Promesa bada. Bueno, ba, e, beti ni. promesa direnak, dena, ez? Hombre, que promesa Maya... usatzen bazaizu, izu, ya berria eta esta promesa. <laughs> claro, ez inde Ez, promesa zaharra, pues mal. hor <laughs> ja movida bat da promesa zinean, <laughs> amaz zazpi urte pasadia, zertzea <laughs> guain. Ja, promesa zaharra, ya esta berri... O sea, un, un, un promesa berria da. Guain, <laughs> gaztia berru izan, ah, hemen, hemen da, mobida. Promesa gaztiak dira, nina zar promesa bezala. Mm. Kala, no porque, no? kala, bueno, zar, atxatxia dauka. Entzatu etu ikaldetu ingo etu, porque hemen. Ez, dauzka, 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 atxe itxatxia. Atxe itxatxia. Ez, no, zar. Horun, no? zar promesa, jazan daite, bye. eldu promesa. Zar promesa. Bidatzen zaitu uste toala, porque mobida da, el mikrofono arena, eskentzea arena, bai, orduan, orduan. <tira> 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 Promesa, mm, promesa zarra edo zar promesa ez da berdina. Eta ni zar promesa bezala dator. Bai. Bale. Bai. Zein ni, gila esan behar dizuet, gazte promesekin elkartu nintzen, oi bai, oi bai. Eta ordan, karo, nik iten nun eta eh, ziaten, ue, eta zu, nun daikatea zea, etzintu da nesagutzen. Eta <laughs> ni, super, zakezu, ai, ja, nizure ez, base, ondo ez, bizitzak, uh, bizitzan gurutzatu gehala, eta gero, anek, eske que ni kanela baka gaste promesa san orduan. Ja sta promesa izango. Ane, au, zakit, zu eh, ane maitia muxu. Vale. Orduan, claro, ba, kontu nitzan, ibilbide artistikoa sari zirela. Zasatet, klaro, kendezko, ez bazaitu ikusten, porque periferiako zirkuitotan, suposat, zuri bezala, serpientekin, eh, ehingo zen ditun baino, kau, punk, post-punk, ez da mainstream. Periferia hortan, zaitu inork, ba, beste punkiak. Me encanta, ipuin kontan aritza eta post-punk berdintzea, eta bai, oza, Be, oso zilegi. Periferian da biltza, orduan ka, zaitu inork ikusten, eta batean da, nuntik altera dau. Dez, aizu barkatu, ibilbide badakau, eh? Bueno, orduan horregatik zarras, porque ja di nik esan beharri zuet, esan beharri dagoa, sortzi urtekin edo, eh? Asin nik como, promesa, <laughs> Pues pues bai, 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 promesa. No arte, Oire, horre mermo, mira, porque gaste promesa, seri uste diote le nago izateari gasteako promesa. Ja, porque gaste yeah. promesa, segun sa diñakin, esti zu borik eman, aber promesa izango sinan, baina jatzea gaste. Ordun se seite de horrekin. Zar promesa. Zar promesa. Sar promesa. Sar promesa. Pues <laughs> ya está. Ordun de laxar promesa. Bueno, ese gausak, apuntatu da, las Bai, eh? Bai. Bai. <laughs> Pero contatu que soy gaña. Orduan, denak hemen esan da ere. Illa denak ya zerbaiten promesak. Osa, zuk nera orain? ikustitxu zu horrein, dira promesat. Claro. Zer... Claro. Pues igual, ergelak izatearen promesa. <laughs> Itxura zuk ikustu zu, digo, promete. Promete. hau <laughs> de... ez, izango da. Bai, osa, guko iberan zen dugu, plan, ikusi hume hori hori da marika potentzial bat. claro, pxas, promesak. Promesa. Pro... denak bai. dira promesak. Denak. Bai, bai. orduan izan, de, Le... bueno, es que gero, nola manikin, nonean entorrela. Eta orduan, lelo tonto tontolapiko memelo ergel, Oye, o jaten sea, duzu onan entorrela euskerarekin. Euskerarekin. Es Ai, ez es que gero kontatu, que ni promesa o sea, ni gauza asko tan promesa naiz. Aparte, eh, ahora, eta zerrendatuko ditut, eta vale. da, euskaldun... Promesa. Euskaldun pedigrikoa ja, ba, ezin da, porque pedigrikoa ja, oja jo eta jaio, ez baino, Ordakat, dakat, badakit erreak asko erabiltzea ditu, eta la horregatik nahi pizkatola, ez dakizu... Guk ez dakik guain beste Euskarari guen, bueno, ja, bo, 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 en fin, hau ere, beste, klaro. Klaro, ba, ez bakizue, zue, <laughs> <laughs> bestiak, ez esan, oi? Hote bestiak gelditze geha. Bueno, orduan, orduan, sorpresa berriak esan deu oksimoron badala. Eta gero, jende asko da promesa. Nik gehiena da promesa. Adibidez, jende gehiena, hetero promesa da. Baino, asko momentu, kontrako promesak direlakoan. Ah, no, no, es que justo kontrakoa pasatzea. Que bera hiek uste utu estiala. Baina zuk ikustitxu zu izatez promete. Ulertzen, ordu. Dago, jende asko, eh, promesa, beak estula diena zinai, baina ikuste zaizu, ulertzen. Prometes. O sea, bukatuko zu, bakigu nola. Bai, nola. bai, eh? bai, Vale, vai. gero, bikote ba, normatibo promesa, oire, bai. Aztezea oso ondo, oso ando, ni bikote zertako bukatzezu, bikote normatibo promesa. Orduan, geio, a ber, bueno, zesan guizut, etxeko andre kargamenta laundi handi promesa. Hoi ez dezu egin orka espero, itzen de urte batzutara, eh, promesa. Edo, edo gizon ona ona promesa. <laughs> ona, ona, baino gizona. Bakizu, izu, hori hey. zeizaten gizona, hey. promesa da. Ona, ona, haure, eh? Eta gero, ama ona promesa. Oia, ja, Batzuk esan da, nik ez ditut eukiko, pues prometes, ta, eh? ya, barrura. Ta gero barrura. Ba, ama, ama promesa, ba, gero daude sorpresak, ulertzen. Porque ama ona ez da existitzen, oi esat, esinda, esat, esinda. ez ezin da, ezin da. Ez neria bai ez, zuriare ez. dago, vale? Ez dago, eta jazta orduan guatzen hau ere, ba, eta gero, badibidez, aita presente oso implikatu zaintzaile promesa, Eres dago. Sorpresa, gero azteko dira mendila azterketetan, txirrindan, maratoia, e, eta hor prestatu behar ditu, baina berez bai da, alta presente super implikatu zaintzaile promesa, promesa, promesa. promesa, pero txika, pues, nahi zereo bai, e, korrikara bai, promesa. promesa. Eta hor dunk, juntatze bi promesak, eta bat egin gaten du, bestia, claro. bai. Be esker, du esker, bizikletak, Orduan, bueno, ba, promesa zeteri dago mundua. hola <laughs> Ola di joa mundua. Oida izan behar dizuet. <laughs> hey. Eta orduan nik hau zaskotan promesa naiz. Haure eta zerren datu indet, eh? Hey. Orduan, nire burua ikusten dut promesa hey. ezela. A, a, ba, bira, lehen esan dugu, etxen, eh? mendakat, porque ez, ezan lehenengoa, baino, ba, pedigriko euskaldun promesa, eh? Mm. Ni beti urren gurteako, ez adet, bo, itzengo super ondo, erderakadarik estetera biliko, entzungo nauteta esango dute, Wow, Ya. Yeah. Esta... Hone baki. Hone baki. One baki. One baki. One baki. E Egizaba lugabe. E Egizaba lugabe. E Ikusten, luga e bani joa pizkanaka. Bani joa. Baina dibidez, idakurle promesa. Hori zara. Nara, na, nara. Hori <laughs> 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 oso euskaldun pedigri arena Oso ongi, menperatzen <laughs> zu egitura. Claro, eh, un medio es acabo bai nada, nada es. Nas, o bai. ira cursale, está que ni curtero, atet, aurten bai. Aurten bai. Este mobilia irakurringo. Promesa, promesa, promesa mm. ornago. Oh, no. Quiero bai. Eh? Es, mm? o sea, eh, erretzaile promesa. <laughs> Pero erretzaile hoy promesa. Bai, se... bai. Ja, oi, ja, eh? ez erretzale, oza, hori behin... Oza, ez, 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 da promesa bat. Ja, ne, ezin da, ez? Oza, izan zara, izan zara. Oi izan zaitezke, baina, ez erretzale. Naiz, oza, pero... Era... hemen ditzein eh? da eh? Noiz arte da, norbait promesa. Eh. Eh, concepto al ari gara Bai, bai, bai ondo, eh? Oso ondo, oso ondo, por es, hemen artista zein danda Eta hor lusatu zeate Hore, tume lusatu gaitez Zolte eh, eh? desgarria da eh? Baina, nire da Euskara, eh? bain erre eh? baldin baduzu Bai, ze eh? Ja, ez zintzarela ez erretzale baiz, izale, baiz, Erretzale oia bai Bai, ezer gertatzen da nire hemen Erderakada, ex, ex-sumagara. ez. Ez, Eh, ta hortik dator, eh? Claro, Lio copia, gustia. Vale, vale, vale. Bai, que retalle oia, oia, oia promesa. Disciplina tu promesa. Bai. Mm? Eh, ardura chu, promesa. Bai, lo tua. Ordena tu promesa. Nik de nai nai de puntiak super txukun, promesa. Promesa, ¿es? Bueno, oso ondo dice. Emocional era? ki oreka, tu, <hazamana> Promesa. Total, eh, oso adornago zurekin, eh? Claro, promesa gara, ¿es? Totalmente. Hombre, nik hau urte, urtero, hilabetero, eh? Promesak. E, gero, feministako erente promesa, naiz? Promesa. Eta ezkertiarko eh? erente promesa, atxo berde promesa. Haure, atxo bai? berde promesa. Atxo berde, bai. Hori guai dago, eh? Bai. Atxo berde, eh, ez hauzu koloriak indakala, ne bakito zondo gelitzala, como... <laughs> atxo berde, <laughs> picarona, Ez da hortik. Ni berdeakin, in... Zango zuet, pos... Beida, eh? Berde prato, ez? <laughs> Ai!

promesa, <laughs> uste, niko hain dikestak ez baina nero gorputzak badaki, <laughs> hey, badaki. Hey, hey, hey. Oso duzu. Orduan, bai, ni berdiak ino, ni izan du naiz, oza, berde imposible kombinazioiek, berdea, edo zer gauzen guztu da, berdea, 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 eh? berdea. Gero, etorri izan pandemia, oita izan behar, eta orduan, e, dena bideos eskatzen zizkiguten gauzak, kromak berdeak zian, eta orduan, ezin mm. nun berdez gun, porque egiten ditzan, Bai, bai, ez da, ah, tontak ah, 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 ah. aldatu zitzaidan berdean, baino baina beti esaten nik haunditan izan nahi dut atxo berde bat. Ta joan nahi dut berdez jantzita, hile berdea, katu berdea, karru buah, berdea, bizikleta berdea, dena berdez. Hile berdea. Ille berdea, eraman izan dute, eh? Bai, bai, bai ez es que ni gaztia izan nahi zen, bai? Ikara herri Orduan, ni berde, berde nahi nun, hola? justo berdez, eta pentsatzen nun, hori esan berdez. Zaten, bueno, igual nera maztau nian, ja hauzuan, kazetu hija de berdeto el rato, igual, bueno, etzan, etzan plana. Eta, orduan, esan un, bueno, momentu batian, ez? ¿eh? Baino, gero, ukurritu zitzaidan umiak eukitzea. Eta orduan, noain, zi, si, mirar, detu umiak, ez egon arte ditxoin? ¿eh? Berdez jazteko. Claro, porque Berdez ez lotxar azteko. ez, yeah. yeah. porque jendia gero... Hori o sea, zure ama, beitu. Ya, claro, ama, ah, vale, baina, ama ona claro. promesa eta atxo berde promesa eh, solapatu haitzen. Bueno, baina, bat, batekin abaz dezake berdeak, <laughs> igual bai, igual bai, porque, on, claro, porque igual ere beste zar bezala, beste alarrik apain bat, igual umiak, semiak, sesateuten, pues igual me la... No le txeitzu importa. Igual le txeitzu importa. Onde no hondo ite bai, vale, a ver, a ver los dedeu. Bueno, orduan, ya, berdea, ¿qué <laughs> tal? Claro. Ay, ama. Vale, bueno, claro. ni <laughs> calderetxoan, berde Prat, o sea, patro ateatzea asko ze erresio, eh? Ja. Ja, kurio. Ta kuskusu <laughs> muxu bezela, ez? Naiz eta inorre kondo <laughs> ez es ezan, berdin dio, oh, pero no, era, da, era. igual, patro, patro. Declaton. Deklaton. Deklaton, nene, kestu zer. Ta, bueno, galtzerdi lodiak edo bifina. bifin. Entzun dizuet. A ver, Nik gaztetan, ez ditu inoizu lertu, zente, bufanda zertzek jartzen du jendiak. Galtzerdi zati dauden egukoak eta udakoak. Zezu hiu gertatzen? Gaztetan. Gazte, bai, gaztetan. Ile muztita, ez da ile buztiarekin zergatik. <laughs> Ta gero, bai, gero, zin portante dia bufandak eskularruak, ah. galtzerdi lodik, bi finez, lodik, bale? Yeah. Di lodi. Di lodi, oize. <laughs> eh? Hombre, daude batzuk eberestea igotzeko, da indeta jutezea, eta zatoz nire eberestea ez nahi zinuz, bo? <laughs> Eroste itxu zuaiek eta batzutan gaizki pasatze zu, eh? Otza. Hombre, ez berua. Hemen <laughs> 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 ez dira koba dira, zeitxe zu, hemen, hemen, e, eh, itxas mailean galtzen dioiekin, orduan kontuz, tamainan, eh? Ta bueno, E, eta gero artistakin nahi zeatela ere, e, zein da, zein ez da, zein ez zure burua izendatzen bat ezu artistatzat ere, gelditzen da, arraero, porque gero dakagu ez da emakume bezala, eta gizu, e, eren eta patu hau, sin zein dugu, zein dugu, zein dugu, zein dugu, zein dugu, zein Baina zein dugu, eh? Bai, baina egite dugu... Artista batzu eh? Nik bipikoa bi dazka, nik batzutan ez ni honena naiz. Ta, Ta igual gero... urrengo hemen. Hola, ah. izuet, promesa, emozionalki horrek atua izan. promesa, ah. Ondo. Eta, ba, hori, e, mediokridadearen eskubidearen eukiko dugu ez. bai, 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 bai. Ez gara, gu, eh? Gu ez? Baina... Baina... Eskubidea... Baña, eskubidea... Eta ez ere emakumetan. Eh, Porque gizon mediokere pila daude. Baina pila asko, asko, eta teatzea, ja, da, handa, ez dut, zui, izen batzu bota dira, ja? e, ez, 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 ez hemen bota, botatzea, ja, esan nahi dut, eh? Vai. Eta, baina, emakume bedio kreak, ah, ja, ez, porque, sea, ez dizue, eh, hoi izaten usten ere, eh? ara, sea, baso askan pola, ni promesa, ni nada. Bueno, oain gertatzea zait, bukatu imerretela, eta ni bukaerako ez nahi zona, ez dakit bukatzen. Promesa da ere, bukatzaile hona izatea. Bukatzaile, bukatza bukatza buka, bukatzaile. Bai, bai, no? horrela izaten da, bai. Minuak eh? zait txiste bat, baina... Esan, esan. esan Osa, zure atxo berdearen kinlotuta, esan eh? dauzkago. Berde prato eta berde pato. Berde patu. Oh, oso oh, no. Eh, artista, artista, klaro. Bueno, orduan... Horren eh, abukatu. Horri zen bukateko bezala. Bai, ja, ez que gero nik dakat eh, promesa ere izango da, esan eh, dut, bukatza leona, eta norbaitek ja ondo bukatzeu unian ez estropeatzea. <laughs> or, or, promesa. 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 Vale. Orduan... Baina ez da, eta ez ja? Ba, ba jarraitu guk, bestela. Bukatzeko bai. esan maizu bazarela onena Horri da, ondena zara. E, eh, gu oso alde gaude Zure oso alde gaude. Eta oso pozik gaude ona etorriko zarerako tarteka. Nire bai, eh. Ba <laughs> oso, oso. Eskerrik asko, grego